Jesus, mila bide, Arratsaldeon. Hola, Arratsaldeon. Nire izena Mikel eta zurea? Maite. Maite. Ze politia dena, Bai, zer da? gustatzen zaizu? Ez dut sekula ikusi horrelako gauzak hain ondoan, hain hurbil, txontxongiloak, oik erraldoiak dira. Bai, erraldaria die, bai. Hoi denak, Maite, zuk egin aldituzu. Bai, ni bakarrik. Hobi bezala. Bai, hobi bezala egiten dut. Bai. Hau nere mundua da, nere mundu magikoa da. Ze ona. Eta noiz hasi zinen gauza hauek egiten edo? Jubilatu ondoren, nei beti gustatu zait artelanak Bai. eta erakusketak ikustea. Zuk nola ikasi zuen hau? Ba, Burua, ez internet eta ez da, ez hasiko naiz egiten, ez. Ni naiz autodidakta. Zuza oso azkarra, Maite. Bueno, azkarra. A ber, ni asteman ez horrelako gauza bat egiten, ateako zait, auskaloze ateako zaidan. Bai, eta gaine ez zait gustatzen kopiatzea, ni nire idea dauzket, eta nire idea die, bueno, pile bat. Bai, eta izuta, eta klaro, gero gauza denara, tela, hauek eta jantzi beharrak eta... Eskuz josten ditut, Hori zuk ere bai? Bai. Eskuz josten ditut, zeatiken, eskuz egindako gauzak te xarma hor dute. Lehenengo lana. Hau berezia izango da zuretzat, ez da? Bai. Hor hasi nintzen, eta gero pixkanaka, aldatu nintzen ere estiloa, eta beira nahi. Zeunia, kaixo Maite, zer modu? Bikote hau da, gure koruko personaiak. Horregatik daude hemen horrela. Bai, abesten nahi die. Partitura hemen dute. Partitura egin eta abesten nahi die, oso ona. Bai. Eta ne bere korbata eta bere harrekin, eta que elegante. Hau da gure uniformea. Hemen ikusten ditut, erraldoiak, eta hemen burua hondik. Bai, hau die, ume gaztek, Bai. gaitzakin. Eta gero familie representatuta dau, amona eta aizpakin. Eta gero sanitaria zaitzen duten, eta... Aurdun dago. Bai, amatasuna da. Ze transmititu nahi doneko, zer? Amatasuna da sentimentu... Bai, orokorra, bai, mundiala. Honek dakar ginen honantza. Alda. Ikustezu ze porruk eta... Ze ona. Ze zanahoriak eta ikustezu... Hau artista. Ezu badakizu, atentzio zer deitu dira, ni naparra naiz, goizuetarra. San Fermin asko gustatzen, nire parranda asko inditut. Hau ikusi dut. Niri ilusioa handia egin horitzai hartu eta paseo bat eman. Sartu? A ber, nola den, hau ez zukerako txeni, sartu, hemen dik? Sartu eta hemendik. Venga. Maite, placer bat izan da, mila esker, artista hutsa zara, eta ni banoa, kriston ilusio egin diteta, beraztegin bueltatxo bat ematera, bale? Bale. Mila esker, Maite. Aio. Agur, segi. Aio.